Gaurko manifestazioa aprobetxatu nahi dugu gure kolektiboarekin zerikusia duen gatazka baten berri emateko. Errenderiko udal eraikinetako garbitzaleak eta zahar egoitzako langileak greban ari dira. Egun hauetan 2012-tik lan baldintzak izoztuak dituzte eta geroz eta kontratazioa prekarioagoa burutzen ari dira enpresa gestoreak. Eulen eta Unidos azpikontraktak diru publikoarekin poltsikoak betetzen dabiltza. Langileen eta erabiltzailearen baldintzen bizkarretan. Guretzat oso garrantzitsua da langile hauei elkartasuna adieraztea. Azken finean, kalitatezko zerbitzu bat aldarrikatzen ari baitira. Beraz, animo eta segi borrokan eta aurrera.